Pirritx, porrotx eta marimototx. Belar artean bainatu, asteburu honetan eguraldi ederra dakar. Eta kuadrilla osoak erabaki du txango bat egingo duela. Kanpora irten behar duela nahita ez. Ez. Urteko lehenengo bainua hartu nahi dut nik. Ez izerditan bainatu. Porrotx, mendira joan nahi dugu gehienok. Batzuetan besteena ere onartu behar da. Ez. Begira zeolako baino jantzi berria dudan. Estrenatu behar dut. Eraman mendira baino jantzia bada ezpada. Hego haizearekin eskertu egingo duzu. Mendian gora abiatu dira guztiak, poz-pozik. Porrotx isilik doa, haserre mundu guztiarekin. Begira, Porrotx, paisaia ederra ez da? Ez dut begiratuko. Ez dut hitz egingo zuekin. Ostoak, mota guztietakoak. Txoriak ere, zenbat gura. Egin dute bidearen zati handi bat eta atxeden hartzea erabaki dute. Sagarrapur bat, Porrotx? Ez. Gazta, Porrotx? Ez. Pozik egon nahi duenak, erosita ditupenak. Euskerrik asko, lagunak! Ez horregatik. Hurrengoan, haserretu baino lehen, birritan pentsatu. Lagunek ordea, sorpresa bat dute Porrotxentzat. Izan ere, ondo aukeratu zuten mendia. Bazekiten gailurrera heldu eta beste aldetik jaisten baziren igerileku bat topatuko zutela.